sabes, otros años salió. Está 500. Esateko modukoak ja gutxi, ezta? Bai, horregatik esan dizut, nik gazta badakit hauek pixkanaka berotzen joaten zeraten, oraindik ere baduzka zuen gaztak gazatzeko, así que, a ver. Pero sí en unas condiciones lo suficientemente buenas. Bueno, la intuición, la mano de cada uno. Bueno, bien. Bueno, vamos a llegar a que soy bien. Y sale de hoy. Alguien que se serio. Algo otro como la otra cambia Andrea. Irabazea, Elgoi bako txillarri baserria, Pello Robio, datorrela, alkateak, entziko dio, Pello Robio, Eta atzo, entrevista baten ertentziali bat. Pentsatu da bete gai gabe, feri hone izenak, koketoa. Tala da, ez da Gernikakoa, ez da Urdizikoa bezala, tamaina.
baina nibelean eta gero dauzen dela, gehatzen da, feri bat koketa da. Oso politzen. Erakima, hoxe, iritzi jarko koketoa, izen ondo egin jarrita, eskibatzen dugu, gure erdoiako feri hau, bigarren atalari edu behar diogu. Gazta, lehiaketa, nork irabazi duen. Eta urtero bezalaxe, Agustin Ilustak, hementxe basadit sobrea, eta hau Oskarretan bezala, sobre geriki eta horretxe jakiko dugu. Espero dezagun Oskarretan bezala, nahasmendurik ez sortzea eta izenak behar bezala esatea. Esango dizuet, lehen da bizi, 1.500 euroko dilusaria duela lehiaketa honetako irabazteak, aurten 11 lehiakide izan dira aurkeztu direnak, eta kasu honetan ere, nik uste berezi duela banamanan 11 hauek izendatzea, ez alferrik guztiek urtean zehar lehiaketa bat irabazi baitute gutxienik horrek, dudarik gabe, gaurko lehiaketa honen maila zenbataren jokoa den adierazten du. Hauexek dira, aurten hemen elkarren lehian ibili diren 11 gaztagileak. Alde batetik, Joseba Itzosti Ordiziarra, bestetik Eulateko Ricardo Remiro, Elgoibarko Jesus Maria Antxola Mausitxa, Eulateko Felipe Agirre, Legazpiko Aitor Antxola, Aiako Jose Luis Odriozola, Jarikuko Hermanos Audikana, Zanuriko Emilia Arana, Ilardoiako Laleze, Olaberriko Aizpea eta Gabiriko Bastarika. Edizioko irabazlea hauxe dugu. Laleze, txalo bero bat mesedez. Egunako alkate izutu dugu. Laleze, irabazle zurekatu zuten. Egitzulako zertako horrezkariak, Zaria Guztotea, Egiran Markoak ikusten da, emozioz, beredik, eta Zarietatzen, beredik batean, duetza ere. Hementxe, Karamuak elkarteko presidente berria. Alkarteren eskutik txapela jasotzen. Bakarrenatik esango du, zer oten dute hauen gaztek hemen esteneko arrakasta izateko. Kontatzerik badokazue, kontatzerik badu badago behintzat, Ez dauke, sekretori. Azkenean, famili guzti lana emaitzak dira hauek eta saiatzen dira alden hobea lan egitea eta hola. Baina gu beste hartzaile bezala, edan saiatzen gara asko. Ikusten duzu, gaztagile honak bai eta humilak ere bai, garaile eta irabazlea ondien moduan.